Leioako establezimenduek abantaila berria dute bezeroentzat. Ticket barik du izena. Doan ekosistema erraz honen bidez, erosketa ticket eta berme guztiak ordenatuta eta eskura edukiko dituzu. Horrela, ez duzu paperik pilatuko eta egiaztagiriak ondo ordenatuta eta artxibatuta izango dituzu galtzeko arrisku barik. Gainera, zerbitzu honek segurtasuna eta fakturazio datuen pribatutasun osoa bermatzen dizkie bai merkatariei, baita bezeroei ere. Eta hori guztia 4 urratsetan. 1. Bezeroak online tiketa eskatzen du erosten duen unean bertan. 2. Establezimenduak faktura elektronikoa sortzen du. 3. Faktura sortu ondoren, establezimenduak sinatu egiten du bere zigilu elektronikoarekin. 4. Bukatzeko, bezeroari bidaltzen zaio. Modu pribatuan bere gailuetan jasoko du. Goza ezazu zerbitzu esklusibo eta aitzindari honetaz, eta ahaztu paperezko tiketak behin betiko.